Ez zinen hankak zabalik jaio, baina autobusiko eserlekuan alboko emakumeak baina espazio gehiago hartzen duzunean, halaxe justifikatzen duzu. Ez zinen burua berantz jaio, baina noizbait sartu zizuten burmuinean paparra gorantz joatea beste batzuentzat uzteko. Ez zinen lumarekin jaio, baina erabaki zenuen hori zela beste batzuengan askura eragiteko modu eraginkorrenetako bat. Ez zinen antzezle jaio, baina antzezten daramazu bizi osoa. Lau paret hauen artetik Euskal Herriaren luze eta zabalera gure garaian. Ez da lehen aldia podcastera sortzaile badakarguna, izan ere artea eta politikaz hitz egiteko ertz asko daude, eta gaurkoan beste ertz bat ukitzen saiatuko gara. Hain zuzen ere, performanceari modu zuzenagoan edo ageriagoan erantzuten dion disiplina batetik, artea landuko dugu zehazki antzerkitik edo performancearen mundutik, eta horrez gain erreferentzialtasunaz ere hitz egiten jardungo gara. Antzerkiaz hitz egiten hasi aurretik ordea entzun ditzagun aste honetako 4 albiste garrantzitsuenak. Guka Bilboko Euskaltzalen mugimenduak hirian martxan den makinaren funtzionamendua salatzeko kanpaina abiarazi zuen apirilaren 2an Bilboko plaza berrian. Euskaldunek euskaraz bizitzeko trabak salatuz eta egoera horri aurre egiteko deia eginez. Marine Le Pen eta EGN-eko 25 kide kondenatu ditu justizia frantsesak. Joan den astelehenean eman zuen jakitera Pariseko auzitegi korrekzionalak sententzia. 2004 eta 2006 artean Europar Batasuneko funtsak bidegabeki erabiltzeagatik kondenatu dituzte alderdi ultra eskuineko goi kargu eta eurodiputatuak. Tartean Marine Le Pen klaneko burua 4 urteko kartzela zigorra jaso du, 2 fermu eta 5 urteko inhabilitazio zigorra ere bai. Marine Le Penen abokatuak jadanik jakinarazi dute helegitea aurkeztuko dutela, baina deiko sententziaren esperoan badirudi Marine Le Pen ezingo dela 2027ko hauteskunde presidentzialetara aurkeztu. Gizon batek barrabil bat galdu du Errekalden ertzaintzak jaurtitako pilotakada baten ondorioz. Apirilaren 3an Etxarri gaztetxearen desalojo arriskuaren aurrean hainbat ertzaintzaren furgoneta agertu ziren, hurbildu ziren gaztetxera eta gaztetxeko lagunei babesa emateko hainbat gazte hurbildu ginen ingurura. 8 aldera hasi ziren istiluak eta nola ez ipaioak joan pilotak jaurtitzen hasi ziren gazteak gaztetxetik urrundu nahian. Hauen kolpeen ondorioz gazte bat urgentziaz joan behar izan zen ospitalera eta hurrengo egunean urgentziako ebakuntza baten bitartez barrabil bat kendu behar izan zioten. Ez da kasualitatea Inigo Kabakazen 13. urteurrenean horrelako beste gertaera bat izatea. Espetxeak libre izeneko manifestua sinatu dute dozenaka euskal artistak. Salatu dutenez, Arabako, Bizkaiako eta Gipuzkoako kartzeletan edonolako kultur jarduerak egiteko dokumentu bat sinatzea eskatu zaie, non adierazten den nola baiteko gai zehatz batzuk ez direla aipatuko eta txiste edo umore mota bat ezingo dela egin. Horren aurrean, 51 sortzaileek adierazi dute dokumentu hori ez dutela sinatuko. Beno, kaixo irantzu eta Ibai, zer moduz? Ondo. Apur bat antzerkia egiten edo ondo? Bueno. Ez eta, antzerkiaz jardungo gara, performantzaz, orduan nahiko nizueke galdetu, ea zuek noiz topatzen duzuen zuen burua apur bat antzesten. Ni egunero egia esan. Nik asko esatu dute, daukadala arazo bat ezagutzeko jendearen, aurpegia edo gogoratzeko, eta orduan jendeak agurtzen hauenean askotan ez dakit nor den, eta beti egiten du, eta antzerki edo performance moduko bat, ezateko, bai! Eta orduan hitz egiteko normal, ez dakit bere izena, baina maitia edo horrelakoak esan aldira, eta jazta. Orduan, egunerokotasunean erabiltzen dut antzerkia. Ni, ramara dut ikastolako antzerkian behin izan nintzela dragoi bat. Orduan hori da zure top. Top. Baina, txantzakalde batera utzita. Aritzen garen ontzat holtzetan ez, ni antzerkian aritu naiz garai batez, eta orain bertsotan jarduten dut holtza batera igotzea bada nolabait, jartzea kareta bat eta antzestea entzulea egoak entzun nahi duen hori,
Bai. hainbatean. Bai, eta, nik antzesten dut ere, hainbat modutara, baina adibidez, gustatzen zait gehiago dramatizatzea. Osa, guapisimo dago, en plan. Bueno. Baina bai. Batetan duela, esaten dezula, joder, baina gero, berez, sin más. Sin más, utzita, performance hitz egiteko, eta guk baina sakonago jakingo du, kaso berak zertaz ari den. Ez dela zaila. Ez dela zaila. Joldi beristain intorriko da gure gana. Ja hemen daukagu Joldi, kaixo. Kaixo. Zer moduz? Ondo, pizkat urduri, a ber. Urduri? Beti. Improvisatuko duzu, ezta? Bai, seguro, hori seguro. Jakingo duzun bezala, edo behintzat badakizu performances hitz egingo dugula, performatibitatea, horren barruan, antzerki munduaz, eta akaso publikoak ezagutu zaitzake edo alderdi batetik, bestetik, edo orduan nahiko genizuke galdetu lehenik eta behin, ea zu nortzaren. Lasai hasteko, Pues egia esan, asko galdetzen didate hau, ez dakit oso ondo zergatik, baina, eta ez dakit inoiz ere erantzuten. Uste dut askotan igual norbaiti galdetzen diogunean, norbaitengana aurkezten garenean beti dara, como hau pakaixo, ni Pepita eta, irakaslea naiz, ez? Eta beti da, lana doala gure izenaren ostean. Eta, pues eske, orain bertan esango nizueke aktorea naizela, baina, kostatu zait bastante nire burua izendatzea aktore bezala, eta egia da, ez dakit, askotan ere, pixkat, disiplinarteko tasuna lantzen dudala, orduan, lanaz ari bagara, pues, pixkat, esango nuke naizela artista, baina beti da, zerako respetua, artista, baina artista prekarioa, artista. Zure ibilbidean egin dituzu hainbat proiektu ezaguna bilakatu zaituztenak, adibidez, aipatzeko dela etxeko txikien dako, denok oraitzen dugu nola izan zenuen minbizia guaztenen eta gainditu zenuen. Eta hortaz da parte, beste hainbat antzerki obra eta hortzeskoan ibilia eta baizta. Eta gaur gehien bat hitz egingo dugu antzerkiaren inguruan, baina, holtza gainean beste zenbait gauzetan ibili zara, abesten eta galdetu nahiko nizuke, ze berdintasun ikusten duzun, abestera igotzen zarenean, antzerkia egitera igotzen zarenean, eta bebai, ze ezberdintasun ikusten duzun, ez? Nire kasuan egia da, pixkat gehien mugitu naizena beti izan dela musika eta antzerkia, eta egia da gehienetan, kasualitatez edo ez, biak aldi beran askotan egiten ditu dara bebai, nire antzerki gehienetan, gaur egun behintzat, ez bada guztietan, abesten dut bebai momenturen batean, edo gitarra hartzen dut momenturen batean, eta izan daiteke tontorena egiten edo serio, baina egia da justo nire antzerki guztietan eta egin dituan lan guztietan abestu behar izan dudala. Gero egia da niretzako ezberdina dela hori gorpuzteko era, ez? Eren aipatu duzue, no? Beti jendearen aurrean edo holtza gainean egoten garenean beti dagoela hor kareta bat, ez? Eta egia da, baina niretzako bai egia da, niretzako ezberdina dela nola jartzen dudan kareta hori, ez? Adibidez, antzerkia egiten dudanean, besten naiz pertsonaiaren atzean, eta horrek askotan laguntzen dit, baina adibidez abesten dudanean, nire kantak abesten ditudanen eta horrela ez duala asko egiten, supongo, emakumea naizelako eta gaztea naizelako. Sorpresa. Hor, kareta beste mota batetakoa da naizelako ni, eta naizelako ni baina oholtzaren gainean, ez? Orduan da, beste babes batzuk aurkitu behar ditut, eta egia da askotan nire kasuan adibidez, nire kareta izaten dela pixkat humoretik, batzutan kontzertuak bihurtzen dira monologo kontzertu bat nahi gabe, en plan de, ez baina, ez dut graziarik egin nahi, eta jendea jarraitzen du barra egiten da, vale, bueno. Orduan, pixkat nik uste dut humoretik beste naizela bastante, Eta orduan niretzako hori da ezberdintasuna, batean ni naizela, ni performatu bat baina ni, eta bestean naizela ni, eta pertsonaiak laguntzen didala bebai, nire burua besten pixkat hori izango nuke. Nik uste dut oso interesgarria da
esan duzun disiplinartekotasun hori bera, ze uste dut zure kasuan ez, disiplina ezberdinetatik edate baldin baduzu, eta denetan dago performatibidadea modu batera edo bestera, akaso aurkituko dituzula ez, puntu ezberdinak, baliabide ezberdinak ekar ditzakezunak, ez dakit nire okurritzen zait, gehiago akaso bertsolaritzatik eta antzerkitik, baina akaso antzerkiko ahotsaren tonalitatearen lanketa bertxotara eramatea edo bertxotako esaldi molde batzuk antzerkira, eta ez dakit, niri mundu hori, eta uste dut gainera badagoela oraindik ere hor asko ikertzeko, asko ateratzeko, disiplinak elkar gurutzatzeko, eta ez dakit, niri superinteresgarri iruditzen zaitegia esan. Baina aldatu gabe ere disiplinaz guztiz, badago non arakatuz, zuk adibidez antzerki egiten duzu, baina formatu edo leku ezberdinetan, ez? Orduan, zurtez badago ezberdintasunik edo taula gainean egiten duzunean edo kamera baten aurrean antzazten duzunean. Bai, niretzako egia da, askotan galdetzen dutela ez, eta zer nahiago duzu, niretzako da totalmente ezberdina, ez? Orduan da, ezin dut aukeratu, niretzako oso, batzutan da izango balira bai disiplina ezberdinak, biak dira antzestea, baina ez daukate zer ikusirik. Así como oholtza ezberdinetan egiten duzunean, ere ezberdina dela, adibidez nire antzerkietako bat ez da oholtza gainean, baizik eta zirkulo batean, eta publikoa dago jesarrita zirkuloan, eta gu eurekin, eta gero irtetzen gara zirkulo erdira, eta ez da eszenatoki baten gainean, orduan horrek ere aldatzen du. Eta zure galderari erantzuteko. Niretzako adibidez, zuzaudenean antzerki bat egiten, oholtza gainean zaude publikoa momentukoa da, ez? Eta erantzuna genuinoa da momentukoa, ez? Baldin badaude barreak entzuten dituzu momentuan eta horrek ere elikatzen du zure jarduna edo negarrak, ikusten baldin baduzu norbait negar, ez depende zenbat distantzia daukazun bai, ez? Orduan nik uste dut dela hor dagoela hartu eman momentaneo bat egiten duena antzerkia bizirik egotea, ez? Zuk igual daramazu zurea super ikasia eta egin duzu 50.000 milioi aldiz, baina eske momentuan gertatzen denez 1000 gauza aldatu daitezketan ikusten dut horrek egiten duela antzerkia polita, ez dagoela bizirik. Eta gero rodaje batean, biak gustatzen zaizkite, ezberdintasuna da nire ustez, zaudela kamera baten aurrean, eta horrek egia da egiten duela pixkate artifizialagoa izatea, ez? Baina askotan errepikatu behar duzulako, baina horrek ere egiten du nire ustez egotea eroso leku batean, egunerosoa zelako leku horretara, aukera bat gauzak egiteko era intimista batean, ez duzulako ahotsa proiektatu behar, eta hor batzutan galtzen da intimitate hori, eta orduan nik uste dut biek dituztela oso gauza interesgarriak lantzeko, egia esan. Eta igual, irekitzeko meloia edo intensitagoa jartzeko, hitz egiten gaude artearen inguruan, eta uste dut arteaz ezin dela hitz egin politikari gabe, uste dut askotan mai gaineratu dugula ez, elkar lagunen arteko elkarrizketetan, eta zu gehiago horren inguruan lan egiten duzulako, aia artea politikoa den, ez, artea existitzen den politikarik gabe, azken finean artea bere forma eta adierazpen ezberdinetan, irudien bitartez, performanzaren bitartez, eta politika eta gizartea kritikatzeko erabat da. Azken finean gizarte mugimenduaren parte integral bat da, eta Euskal Herrian gaudela eta euskaldunontzat oso garrantzitsua izan da historian zehar artea azken finean gizartea mobilizatzeko eta aktibatzeko forma bat izan da, eta honen adibide argi bat Ez Dok Amairu taldea izan zen. Ez Dok Amairu diktadura frankista bitartean sortu zen, 11 artista ezberdinez sortuta zegoen, eta beste guztiek kritikotasun bat eta aldarrikapen bat zeukaten, ez? Herri identitate berri bat sortzeko erabili izan zen, eta bidegabekeriak salatzeko, eta baita itxaropena herriari bueltatzeko erabili zen talde hori, ez? Eta gaur egun ere noski hori bera gertatzen da, baina masa sozialak eta mugimendu sozialak aldatu direnez, eta zorionez aniztasun handiagoa daukagunez, erreferentziak ere gehiago dira, modu ezberdinan ikus genitzake, ez dakit antzerki munduan etortzen zaita adibidez Formol konpainiak nola gaurkotasunari erantzuten dion gaurko gaiak gure hizkuntzara ekarrita, erreferentzietara
antzerkia egiteko modua bera ere freskoagoa da, ez da antzerki tradizional hori, esan duzuna ez, holtza gainean gertatzen dena ez da holtza gaineko estena hortan bakarri mugatzen, edo ezagit justu orantxe irakurtzen ibili naiz miskaraoke metro kuadrokaren, ez da oraingoa baina, metro kuadroka eta oiergiaenena, eta hor bai apuntetxo bat hartu duala, nola esaten duten bere, gorputzaren mugak aztertzen dituztela eta autobiografia bera hartzen dutela material modura performance hori egiteko, eta hori bera ikus genezake antzerkean eta baita musika munduan ere, ez dakit Euskal Herrian dagoen drag mugimendua esanguratsua iruditzen zait, Albina bezalako erreferenteekin ez, eta azken batean drag praktika horiek, preziadok esaten duen bezala, ematen diotelako toki bat subjektibitate berri batzuei holtza gainean, eta horrek politika performatibo hori egiten laguntzen digulako, eta subjektu horien estrategikotasuna holtza gainera ekartzen lagun diezagukelako ere bai. Eta mundu mailan ere dira ugari adibideak ez, artistenak erabiltzen dutenak euren artea aldarrikapen sozialak egiteko, adibide badurura ekartzearen aipatu genezake Barbara Kruger, artista estatu batuarra da bera, eta berak hartzen ditu esaldi motz labur eta dutenak aski punch, jartzen ditu irudi batzuen gainean, zuri beltzean doazen irudiak normalki, eta erabiltzen ditu aldarrikatzeko eta transmititzeko mezuak pixka bat merkantilizazioari dagozkionak, estereotipoei, kontsumoari, eta hori dena adibide batzuk ematearren, bere eslogan horietako batzuk izan daitezke your body is a battleground, edo I shop therefore I am, ingelesfobiko endako nire gorputza gudu zelai bat da, eta erosten dut beraz banaiz. Itzulita aurren ezurren, eta hori, orduan ikusita lotura hau artea eta politikaren artean egiten dutela artista ugarik, zuk lotura hori ikusten duzu, uste duzu arte eta politika eskutik joan behar direla, eta non ikusten duzu lotura hori? Bai, totalmente. Alde batetik uste dut bizigaren gizartean eta sisteman artea egiten duen oro ari dela ekintza politiko bat egiten. Itotzen zaituen sistema batean egiten gauza bat ez doana bereziki lotuta produktibitatearekin eta simplemente, no? En plan, zerbait esatearekin edo zerbait adieraztearekin. Orduan ja, ekintza berezia politikoa iruditzen zait. Eta gero bebai, eduki aldetik bebai iruditzen zait, ez? Oholtzaratzeko edo zerbait sortzeko nahia eta beti izango dela politikoa, ez? Nik sortzen dudanean, izan ni joldi bezala edo lehen aipatu duguna ni pertsonai baten atzean, beti pentsatuko dut nola oholtzaratzen naizen, nola gorpuzten dudan zerbait, ez? Pertsonaia bat edo nire burua hori politikoa da. Esan nahi dut, ia sentitzen dudan eskubidea daukadala estenatoki bat zapaltzeko, ez dakit gizonek baino gehiago, gizonek baino gutxiago, ez? Zerren pendienten nagoen, nire ustez, dena da politika eta ere bai, zerbait esateko nahi hori ere politikoa da. Are gehiago nire ustez Euskal Herrian, ez? Nik uste dut zeharkatzen gaituzten problematikak direla, behintzat gure gaur egunerokotasunean askoz, ez dakit, pilpilean daudela nire ustez. Eta horri buruz hitz egiten dugu, edo berez gehienok, nik uste dut askotan ere jendea, edo egon daitezkela sortzaileak ez direnak konstiente egiten dutela politika, baina niretzako sortzea bera ja politika da. Ezakite... Ez baldin baduzu, ez baldin bazara kontziente ere, bazaude egiten, akaso hegemoniari jarraitzen ari zarelako esaten duzu, ez zarela kontziente. Hori da. Esan nahi dut, horren atzean ere trampa hori dago, ez? Bai, eta uste dut jende asko egin behar duela zuk egindako hausnarketa, porque askori faltatzen zaio hausnarketa hori egite, baina, eta arteaz gaudela hitz egiten, bebai ikasterakoan eta hau sortzerakoan, ze perspektibatik egiten den bebai oso garrantzitsua da. Eta hemen aipatu nahiko nuke, ni bilbotarra izan da, eta uste dut nabaritzen dela, Loraldia kooperatiba, uste dut lan oso ona egitutela, zuk badakizu gertutik, parte hartu duzulako, eta, hauek Loraldia kooperatiba da, euskara sustatzeko eta euskal kultura sustatzeko dagoen kooperatiba bat, eta hasi zen festival baten moduan, baina, gutxinaka garatu da, eta orain hainbat bide ezberdin hartu dituzte, eta
horietako batzuk aipatu nahiko nituzke direlako oso garrantzitsuak, adibidez, loraldia gaztea dela gazteoi ahotsa emateko eta gazteon artea bebai sustatzeko eta bebai loraldia eskola eskola eta hezkuntza arloan bebai garatzen dutelako artea. Eta, zuri pizka bat bideratzen galdera, nahiko nizuke galdetu beha gazte izan da, eta askotan zure iritzia eman da, porque egia da atera zarela askotan hitz egiten. Noizbait jaso izan duzu kritikarik eta nondik jaso dituzu kritika horiek? Bueno, egia da, naizela oso konstiente kritika horiek jasotzeaz momentuan bertan, ez? Bai egia da, igual sentitu dela gehiago, ez dakit, hitz egiten didaten, ez dakit nola hitz egiten didaten, hori da modua, azkenean, neska naiz, gaztea naiz, portugaletekoa naiz, ez? Osea, inguru erdaldun batekoa, orduan ez dakit nik uste dut askotan dela, hori infantilizazioa, edo hitz egiteko erarengatik, edo ez dakit askotan direktamente ez galdetzea, ez? Osea, eukitzea, ez dakit ondoan gizon helduago bat, heteroa, eta orduan direktamente batzutan niretzako kritika da ez galdetzea edo galderak zuri moldatzea, ez? Bestera batera erantzuteko edo horrela, eta gero askotan bebain ikuste dutela behar hori, depende ze medioetan edo ze lekutan edo non hitz egiten duzun eta ze jendearentzat nik uste dut bebai dela hori, ez? Ez dutela espero emango duzunik zure iritzia, konstiente zarelako horrek ere badituelako arrisku batzuk, ez? Eta orduan bada pixkat, ere nik nire buruarekin egiten duan lan bat, noraino hitz egin, non eta norekin, eta ez dena erresa egia esan, baina, bai, ez dakit galderari erantzun dio. Bai. Eta horrekin lotuta gainera, uste dut erreferentzialtasunaren gaia ere sartzen dela, ez? Azken batean, alde batetik, zu modu batera irakurria zarelako, segurazki modu baterako tratua emango dizute, baina kontrara ere, zorionez, zu bezalako jendea egoteak holtzan kameraren aurrean, eta erreferentzia modu berriak sortzen ditu, eta ez dakit figura publiko izatearen zentzu horretan nola bizi duzun hori, nola bizi duzun jendearen eredu izate hori, gainera uste dut goazenekin ere aurren kasuan ere referentzialtasun hori hartu duzula, eta gaztetxoagoena, eta ez dakit belaunaldi berriena orokorrean, ez? Bai, egia esan, orain ez horren beste, baina oraindik justo pilpilean nengoenean gehiago telebistan eta ez horren beste antzerkian, buelta asko ematen nizkion, gaur egun bebai, baina lasaitu naiz pixka bat, eskerrak. Bai egia da, kostatzen zaidala pixka bat, eredu hitzarena, ez, askotan aipatu didate, normala da, ulertzen dut, baina egia da, nik askotan sentitzen dela, naizela ezerren eredu. Era berean naizela, konstiente naizelako nola hitz egiten dudan espazio bakoitzean, eta ze gauza esaten ditudan beste batzuek entzungo nautelako eta bereziki horregatik, osea, zentzu honean, esan nahi dut. Baina, bai egia da, alde batetik iruditzen zaidala, hemen daukat pixkat nik ere burua ustea, askotan jarraitzen ditugun pertsonak, ez, edo miristen ditugunak, hau da, ezagunak diren pertsonak, kasu honetan, izan behar direla eredu, osea, konstiente izan behar direla daudela espazio publiko baten, eta esaten dutenak daukala eragin bat jendearengan, eta era berean, osea, hori, digamos, ezagunentzako, eta gero, kontsumitzaileontzako bebai, iruditzen zait bebai, konstiente izan behar garela, ere, jende bat, ez dakit, sortzailea izateagatik edo egiteagatik gustatzen zaigun zerbait, ez dela eredu etiko bat. Orduan nik uste dut, egon behar dela ardura hori bien aldetik, ez? Eta gero, horren arira ere, hori, iruditzen zait, oso zaila dela, eredu izatea, hori, buruari buelta asko ematen dizkiozuelako, ni gero etxera banoa, eta ez da nizor pentsatzen zakitzen, eta gero ere bai, askotan pentsatzen dudalako, hori, eski errepikatzen naiz, baina egia da, seguronik emakumea izango ez banitz, ez nizkiokela horren beste buelta emango esaten dudan guztiari, ez? Edo, ez dakitze programetan, 17 urte nituenean esan nuen hau, ez, porque ez ditut ikusten, eta orduan azten zait. Baina mela mitiko ematen dizkiozula bueltak, esan zen nuen gauza bati, eta eski igual ezen ondo ulertu, eski ezak ezer, ya está.
encanta. Osea, ni ere ikasten noa, ez? Eta eskerrak, eta banoa aldatzen, eta orduan ere joan naiz ikasten uste dut ematen espazio hori nire buruari ikasteko bidetik, eta esateko, bueno, joan naiz ikasten, eta eskerrak gaur egun baditu dala ere beste herramienta batzuk hitz egiteko, ez direnak perfektuak ni mucho menos, baina bueno, behintzat ez delako erresa ere, batean jartzea mikrofono baten aurrean 17 urterekin eta ez da hitz egiten, bueno, orduan hori, pixkat pazientziarekin nire buruarekin bai. Bai, eta igual hemendik 10 urtera bez izaude ados izan duzuna. Claro. Eta bebai ondo dago. Bai, horregatik, osea, pixkat ematea aukera gure buruei bebai, osea, hanka sartzeko. Bai, hanka sartzeko, eta ez adin kontuagatik, baizik eta denbora kontuagatik, nik uste dut. Aipatu du bastante ja talean nola aurkezten garen jendaurrera, ez? Eta pixka bat desberdindu ditzakegu maila batzuk, lehenik izateke Joldi bakarrik bere etxean, gero Joldi bere lagun ezagunekin, bueno, Joldi esate dut, baina zergatik zerbait, Joldi... Azkenengoa daia, bazeneko pertsona. Joldi jendaurrean edo Joldi holtzatean, eta gero ja azkena Joldi pertsonaia baten atzean, ez? Diruditeo, alparke, teo. Literal, hasi naiz esaten eta pentsatut hori, baina... Bueno, baina... Azkenean, nahi nion heldu pixka bat sareen gaiari edo zezu sareetan zaudenean baduzu norbaiteko plaza bat, mikrofono handi bat, altaboz bat, eta da etengabe jendaurrean egotea bezala, ez? Eta orduan zuk zure bioan instantako idatzia nire gurasek Instagrama daukat orduan irudi hona eman behar dut. Ze ona. Oso ona da. Eta orduan, segurazki ez dela zure gurasengatik bakarrik ez. Eta orduan, nahi izan galdetu beha, kontziente zaren zure jarreran eman diren aldaketa, segurazki eman direlako, nolabait ezaguna zarenetik, daukasunetik zaren erabilera bat horrelakoa. Bueno, alde bat, nire gurasoena da, egia esan gertatzen zaidana, hori lehen esan dizuedana humorearen aldetik eta horrela askotan kostatzen zaidala igual, naiz super intensa ez, eta me encanta. Baina batzutan ematen dit lotxa, batez ere espazio publikoetan, eta orduan, hori jarri behar dut, como, ez dakit, oza, tontakeriaren bat ni lasai gelditzen, total. Orduan, hori, baina egia da, evidentea dela, bebai jartzen dudala pixkate, sentitzen dudalako, igual uste dudana baino jende gehiago jarraitzen hauela edo beharko lukeena baino gehiago, porque ez dut mierdarik igotzen, kasi, orduan, bueno, bai egia da nire kasuan, adibidez, bai egon zela aldaketa bat edo kontzientzia aldaketa bat de nola erabilisareak, baina egia da nik beti eduki dudala pixka bat rollo síndrome de niña formal, osea, pixkat behintzat jendearen aurrean konfiantzan baldin manago ez, baina baldin manago ja hori, esan ditugun maietan ja, en plan de, bueno, ja, pixkat jendearen aurrean, beti saiatzen naiz, pixkat, gauzak ondo egiten, esan behar dudana, ezakitzer, eta gero ja konfiantzan nagoenean, badago bastante aldaketa nire gorpuzteko eran eta nire hitz egiteko eran. Orduan egia da, sareak iruditzen zaizkidala, maila hori, ez? Orduan, ez dut inoiz bereziki ez erigo pertsonalegia, egia esan, ez ait gehiagi gustatzen, baina bai egia da, hasi nintzenean somatzen, jarraitzaile gehiago nituela, hasi nintzela, arduratzen gehiago egia da, ez dakit adibidez, ez dakit, ez igotzea, bueno, batemateukiko dut, baina edaten, eta nik edaten dut, esan nahi dut mundu guztiak ez du edaten, baina, bueno, edaten dut, esan nahi dut, poteoan edo horrela. Ez, edo, adibidez, ez igotzea, igual gazteek, bueno, umeek jarraitzen hautenez, igual ez igotzea ez ebez erretzen eta holako gauzak ez, igual, adibidez, hori ez aitiru iruditzen horren, igual egingo nuke bestera bat, eta ez dute egiten ala ere badazpada, osea, gauza batzuk ja gelditu zaizkidanak, ez ditudanak egiten. Bai egia da, nire iritzi politikoa ematen dudala, igual ez naiz jartzen kamera baten aurrean, eta esaten dut, bueno, ez dakitzer, baina bai egia da, berrigotzen ditudala gauzak, momentu batean nituela berrigotzen, hori beldurraren gatik, ez, eta gero momentu batean iritsi zen, ez dakit, niretzako militantzia eta sorkuntza beti joan dira eskutik eman da, orduan iruditu zitzaidan momentu batean ez daukala zentzurik, eta bueno, ni naizela ni oso bat, eta ez ni aktorea edo ni militantea, orduan ni aktorea badoa horren eskutik, eta nirekin lan egin nahi duenak jakin beharko du
du muga horiek daudela, eta listo ez. Orduan hor erabaki nuen, hasiko nintzela bai igotzen, eduki politiko duen gauzak, eta bueno, izan zen erabaki arriskatu bat nire lanaren aldetik, baina iruditu zitzaidan niretzako merezi zuela hori egitea, eta hori egiteak, eta listo. Bai, eta erran duzu, agian ematen zuen reparo gehiago ez, igotzak gauzak edaten erretzen eta galetu nahi zuen ere pixkat, saretatik aparte joan daia, gertatu zaizu en plan aurkitzea pues horrela juerga espazio batean eta zuzara joldi goazenekoa eta nola gestionatzen duzu hori? Bueno, a ber, egia da, nik beti pentsatzen dudala ez dela inoiz umeen errua, eta orduan beti saiatzen naiz izaten simpatika jatorra egia da, osea iruditzen zait garrantzitsua benetan en plan de umea ez joatea trauma batekin etxera, ni erruaren gatik. Egia da badudela orduak eta batzutan sentitzen dudala como, ostra, igual umea hemen ez ditzateke egon beharko, ez? Eta segurazki orduan bere gurasoare bai dago poteatzen. Claro, baina gurasoak dira beti askoz txarragoak. No, a ver, eske, bai. Baina eta gero gazteekin, osea ja parrandarako adina daukan jendearekin bai gertatzen zait igual batzutan, baina iristen dela ordu bat, igual nagoela nekatuta eta ja ez daukadala gogorik izateko jatorra. Eta orduan bordeaz izatearren ze kostatzen zait bastante, askotan ditut nire trukotxoak edo nik ere ondo pasatzeko trukoak, en plan de jo que sé, igual dator norbait eta pues baitu aurkeztuko dizut irantzu urrengo denboraldian agertuko da, ez dakit zer, eta orduan jendeak ateratzen ditu argazkiak irantzurekin eta me hace gracia. Orduan pentsata edo, ez zara joldi eta ez, baina pila bat aldiz esan didate eta ai barkatu, lasai, eta nik hori horrela bintzat ondo pasatzen du. Osea, antzerki egiten parrandan ere. Bai, baina bueno, ondo, dira erak nik uste dut bai naturalizatzeko egoera, eta nik ere barre batzuk botatzeko jendearekin, baina bordea izan gabe. Bueno, eta ja bukatzen joateko, egin nahi baduzu pixka eta autopubli edo, zure hurrengo antzeslanetan edo? Bueno, orain, batez ere maiatzean ditut bolo asko nitan itarrakenak dela mediokridarearen inguruko bakarezketa daukadana. Ez dakit esaten non, porque dira asko eta hori hona da, hori arrasaten daukat, bai. bai. Eta hori daukat, gero daukat hau gerra bat da, dela esan diztu edana ez dagoela holtzarik eta hori egiten dut de francotiradora rusa, da bastante divertigarria. Bueno, ez da drama bat, baina guai dago. Bai, eta gero daukat Suriksu, bertan nik abesten dudala, baina da dantza emanaldi bat. Eta berez, oraintxe bertan hoiek, gero daukagu paroian kalte kolektiboa dela nire kolektiboa, ere aipatu nahi nuen, garela 6 gazte super jator, egiten dugunak antzerki fisikoa, eta hori, dena era horizontalean, zuzendaririk gabe, eta orduan hori gabiltza luzatzen, ditzen da fikziosioa, eta orain gabiltza hori luzatzen bolo gehiago egiteko. Osea que, bueno, esango nuke, ez aidara ez zera azten, espero, en plan, así que, bueno, pixkat gauza pila batetan, prekarietatea horrelakoa delako, eta sorkuntzan, holakoa da. Orduan, hori. Erki, urduri egoteko nik uste dut oso ongi egin duzula. Ez dakit, barrutik igual, antzestu dut. Eta, bueno, eski, gai asko ukitu ditugu, erreferentzialtasunaz jardun gara arteaz eta politikaz, loturaz, garaikidetasunaz, eta ez dakit, hainbeste gauza ikutu ditugu nire ere, ja. Ez dakit nola gehiago labur bildu, beraz, eskerrik asko joldi, eta ondo segi. Zuei, eskerrik asko. Bueno, gaurkoan ere uste dut badaukagula zer pentsatua podcastaren ostean, eta bueno, hementxe utziko dugu asko luzatu gabe, eskerrik asko Hamaika Telebistari plato usteagatik, eta eskerrik asko zuri entzule bestaldean beti entzuten eta aguantatzen egoteagatik. Eta bueno, dakizuen bezala, ikusi duzuen bezala sare sozialetatik, egongo gara Berriozarren, gazte topagunean, zuzenekoa egiten, izango da pizka bat, bueno, ikusiko dituzue gure fallo guztiak, izango da oso divertigarria. Gure resaka ere ikusiko duzue, denetik ikusiko duzue. Maigarrek ezingo duelako editatu, orduan izan alko dugu nahi dugun guztia, hasi que animatu eta etorri, gu ikustera. Bueno, eta bitartean jarregaitzezue sare sozialetan eta bazkidetu klakera, badakizue hilabetean 4 euroren truk hori gabe. Eta uste dut lehen 100 bazkidei gazte honeskutiken zerbait eroriko zaiela edo zerbait oparituko dietela. Orduan adi egon. Eta agur.